Kaixo lagunak, gaur proposatzen dizuegu PlantNet aplikazioa ezagutzea. PlantNet aplikazioak landare eta zuhaitzen inguruan hainbat eta hainbat informazio eskuragarri uzten duen aplikazioa da. Gainera, aplikazio honen bitartez, mundu mailan existitzen diren kolekzio nabariak ezagutu ahal izango ditugu. Adibidez, legua inkenia, sakatuz gero, ikusi dezakegu bertako parkean aurkitu ditzazkegun hainbat eta hainbat landare, zuhaitz eta zuhaizka mota. Baina, hortaz aparte, aplikazio honek daukan baliabiderik garrantzitsuena bada zuzenean gure kameraren bitartez bai zuhaitzak, zuhaizkak eta landareak identifikatzeko posibilitatea. Beraz, sakatuz gero argazki makina horretan, bekaldean agertzen zaiguna, jartzen digu kamera edo galeria, bai izan daiteke, edo ja atera dugun argazki bat begira, edo zuzenean aterako dugun argazki bati begira. Hortaz, sakatzen badugu kamera, eta ni badaukat hemen etxeko landaretxo bat, aplikazioa opos behitu, Badaukan gauza kuriosoa, bada, ez dakit, zure etxe ondoko balkoian ikusten baduzu asko gustatzen zaizun landare bat, eta ez dakizu zein den, eta, eta ez bazara eramaten balkoiko pertsona horrekin, ez badaukazu erlaziorik edo, heltzen bazara argazki bat ateratzera, agian badaukazu posibilitatea identifikatzeko landare hori. kasu honetan, hause, ateratzen badiogu argazkia. Vale, segundo batzu pasa eta jartzen du, reintentar, aceptar, nahiko nahi izan da, beraz, hartzen dugu. Eta hor txagertzen zaigu ja programan sartuta. Orain gauza izango litzateke, ostoen bitartez identifikatuko dugunez, ze da daukagun argazkia, ematen diogu, eta karo, ez daukagunez proiektu bat, jartzen du planta no encontrada en este proiektu. Normal. Posibilitate moduan, ja ematen digu espezie bat. Ta gero jartzen digu, beste proiektu batzuetan, mundu mailako flora kasu honetan identifikatzeko posibilitatea, registroa dagoen. Beraz, begiratu dezakegu hor eta ematen zaizkigu aukera batzuk, ezta? Lehenengoa badirudi izan daitekela landarea hostoen formagatik, ostoen kolorea, itxura eta diezan batzia segine espeziekoa izango litzateke. Hortaz, eukiko genuke landare arraro hau identifikatuta. Bale, konprobatu dezakegu pizkatzo bat gehiago ea den edo ez den. Baina badauka itxura, bada. Hortaz, konfirmatu dezakegu eta eukiko genuke gure landarea identifikatuta. Horrela bildumak egiten joan gaitezke. Baina, aplikazioaren zehaztasuna balioztatzeko. Ni badauzkat balkoian, hainbat landare identifikatuta daudenak, alegia badakidalako ze espeziekoak diren, eta erabaki dut begiratzea eta ziurtatzea ea programak ere identifikatzen dituen. Hortaz, hartzen badugu kamera berriro ere, eta balkoian gaudela. Hauze. Bada kalabazin landarea, eta ikusiko dugu, identifikatzen duen.
eta hortze dago. Bai. Bai, bai. Kukurbita, Pepo, hortze dago. Bueno, pues, ea ba. Bagoaz, honekin. Aceptar. Ya sé si se ha tenido ningún. Está hortxe dago, perejil. Oso ondo. Bai. Ba, ikusten duzuen, ez? Aplikazioak nahiko zehaztasun handia dauka, eh? Frogatuko dugu ere aplikazioa kalean, ea zen olako emaitzak lortzen ditugun. Geno, kaletik joan da, argazki batzuk atera ditut, zuaitz batzuei, eta orain aplikazioarekin konprobatzean ea jakin dezakedan ze espeziekoak ziren, ba behitu, hemen badaukat ateratako lehenengo argazkia, hortze dago, vale, sartzen dugu eta ematen dizkigun aukeren artean, pues badago guindo, avellano. Bueno, ni kasu honetan badakit honen estilokoa dela. Guindoa dela edo Prunus cerasifera espeziekoa, beraz emango diot confirmar. Ta badaukat identifikatuta. Bueno, atera ditudan beste argazki batzuk erakutsi arren, ba, mentze badago beste bat, hause, eta egia esan da, identifikazioa nahiko ondo egiten du, eh? Hortze dago, ja, ba? Bai. Vale. Ba, hortze egongo litzateke. Bueno, esan dezaket Planet aplikazio hau niri pertsonalki asko gustatzen zaidan aplikazioa dela. Ze badauka sare moduko gauza hori non guztiok parte hartuz badoa gauza handitzen eta horrek esan nahi du, errezagoa izango dela, espezie bat identifikatzea. Bestalde, esan dakoa, guztion artean, edo, dinot, aplikazioa geisten dugun guztion artean, badoan ez haunditzen aplikazio berak, pues aparte de ikustea, munduko beste puntan dauden landare motak eta gainera ukitzea zerrenda bat joan daitekena familia genero edo espeziaren arabera inkluso pues zehaztasun handiagoz ikusteko edo zein familiakoak diren, zeintzuk diren gainera badaukagu esandakoa posibilitatea ikusteko
munduko hainbat zonalde, pues depende, arrapatzen badaitu bidai batean, ba ukitzeko posibilitate hori identifikatzeko. Ikusi duzuenez, identifikatzera goazenean, ematen dizkigun aukeren artean badago identifikatzea ostoen arabera, identifikatzea fruituaren arabera, enborraren arabera, gero eta elementu gehiago jasotzen baditugu zuaitz bati buruz, pues gero eta errezago egingo zaigu identifikazio hori, edo gero eta zehatzagoa izango da. Bueno, ba, PlantNet inguruan bakarrik aipatzea geratzen zaigu, esatea erregistratzen bazara, guztiz doainik egin daitekena, bueno, pues zure avatarra jeitzi dezakezu, nahi duzun irudiarekin, eta hementze, pues geratuko litzateke horrelako artxibo moduetan, ba, identifikatzen saiatu zaren edo identifikatu dituzun hainbat zuaitz, ez? Eta zeintzuk konpartitu dituzu online beste batzuekin eta ja identifikatu dituzunak. Esan bezala, gainera oingo garaian non ja badaukagu horrelako malgutasun handiagoa ateratzeko kalera eta badauzkagu ordu batzuk egiteko kirola eta jolasteko eta pues bueno, ibiltzea eta joatea ikusten eta identifikatzen eta ezagutzen gure herrian edo gertu edo egiten dugun ohiko bideetan dauden zuaitz, zuaizka eta landare espeziak ezautzea, pues ez dago gaizki. Narte PlantNet aplikazioaren inguruan egindako tutorial txiki hau, bakarrik esatea espero dugula baliogarria izatea eta animatzea erabiltzen aplikazio hau, benetan zoragarria delako. Eta, bueno, aprobetzatuta orain malgutasun handiagoa dagoela kalera irtetzeko, aukera bat da, ez? Ezagutzeko gure inguruan ditugun zuaitz, zuaizka edo landareak. Hortaz, hor geratzen da gure gomendapena. Bestalde, esatea, bideo honen bukaeran, deskargatzen duzuenok, edo duzuen entzat, hobeto esan da, utziko dizue dala benetako erronka den partea, eta bertan aurkituko dituzue 9 argazki aterata zuen inguruko edo zuen inguruan dauden hainbat zuaitzei, bai Arrigorriaga kaskoan bertan eta Abusurantz joateko bidean eta Abusun berton ere. Asmatzen baduzuen non dauden 9 irudi hoiek eta ea identifikatzen dituzuen dagokien espeziei. Beraz, agur, gustatzen bazaizue bideoa beti bezala ba like, eta egin eskero erronka, ba, mesedez, gurekin partekatu, lagunekin partekatu, suskribatu gure kanalera, eta ondo izan. Hurrengora arte!